Honea iristeako sekulako lan egina daukuzutela, zuen programa edo proiektuetan. Hori hona da, beti aipatu izan dugu, zoritxarrez duanekan diru laguntza asko eta ez gara laneko ematen duguna, behar duten herrialdetan proiektuak eta eskubide sozialak bermatu ahal izateko, zoritxarrez horreinikan diru laguntza asko behar dugu. Eta, horretik, bai, Gobernu eta Anden Udalatik, bai, labezik egin dizueke, eskerre beroenak egiten dezuten aportazioak izateari. Eta, tengo proiektua iazkoaren jarraipena da, iaz ere bai, proiektu honetan bertan, Maniki baien dauden 17 komunitateetan 500 familia gehiagori euren elikadura eta osasun egoera aldatzeko egiten ari den lanean, iaz adibidez eta gizten bat goi asko eraman ziren, bai arrantzatzaileak bai arragierentzako, eta aurten gehiago garia eta trejol eta beste barazkiak eta beste horrelako orain arte ez dazkaten elikagai sustatzeko eta baita ere bertako emakumeen landu ahal izateko guzti horrekin aurrera joteko, badakien. Zoate landu dira hori ere. Bai, hori ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste dut bezala. Baina horte, nik uste dute poza hor jarri naiz, honekin amaitu egiten dugu proiektua. 3 modulo izan dira, 5 urtetan zehar eta azkenean 240.000 eurokoa inguruan dira. Eta honekin amaitzen dugu fontaneria, ni fontaneria ez dakit nola esaten den duzunez. Baina, beteta dago, 225 ikasle, bai neska bai mutilak, eta nik uste dut, aurrera joala. Eta bintzat, etorkizuna gazteentzat hor dagoela, batez ere, zuzenduta dagoelako lehen hezkuntza gainditu ez dutenentzat. Zerrek guztiri, animo lan asko dago zute aurretik atzutik